Kaixo alabasanzaleok, zer moduz? Paseotxo bat emoteko prest? Zergatik ez ezta? Gaur herrien bilaka ere erreparatuko diegu. 20. mende bukaerako herriak eta gaur egun ditugunak nabarmen aldatu dira, eta oinezkoak izan dira borroka horretan irabazleak. Lehen autoak nagusi ziren, espaloiak txikiak eta oinezkoak baster batean ibili behar izaten zuten. Ikusi besterik ez dago, 1000 urteko berrian sartu baino lehenago nola zeuden gure herriak. Horrekin guztiarekin konturatuta zeuden herrietako agintariak. Eta 20. mendean galdutako lekua berreskuratzen hasi ziren oinezkoak 21. Baina ez gaitezen hasieratik izan ere, herritarrei galdetu genien eta nola hobetuko zuten euren herria. Aretxabaletan izan ginen lan horretan. Ez dakit. Urbanismo aldien, ondiok antzelan bukatzeko dauzen orko etxiek eta ez dakitzu beraz, eta zelan geratu bidien, gero ikusi biharrez. Ez duzu akaso etxe gehixon biharra dauela, edo aparkamentuak? Nahiku edo zela pentseta jat. Nahiku etxe beteten badi edanak, ondo da, ez dakit, libre be salgai daulan eta alokatzeko asko dauz. Aparkamentua bai hori bai bieko zan, badagoela. Baina, ez da hitz hori dan, igual kotxe gutxi hau, aparkamento gehiago baino, eta kolunpixoak umiendako. Uste dut berriztu biharra dagoela. Aparkalekuak, desde logo, asko falta dira, hori oso txartu gabitz, horrekin bai, aparkalekuan ikuste dole lehena. Etxe bizitzak itxen badabitz, eta hombre, aparkamentua garrantzitsua di, Hemen aparkamenturik kotxiendako eta ez da hau. Hori garrantzitsu izango zen. Txo ipineleike parke gehiago, Nik hortizien egon naiz Euskal Herri zen oporretan eta nik ikusi dut herritxuak oso txikinak, oso politia parkiak, eta ezarin jo berriz esan bidutzetela konsejalai, bueltatxo bat iteko Asteazu, por ejemplo, egon nintzen, eta oso parke politia, hori ez dauku, bi txikitxua bakarrik eta mutikotxo asko diez. 2000. urtean hasi ziren herrien eraldaketarekin. Arrasaten eta Bergaran hasiko dugu Alabasaneko gaurko osteratxoa. Portaloi ingurua aldatzen ari da egunetik egunera. Lurrazpiko azpiegiturak jarri dituzte jadanik eta egunotan Sebero Altube aldean ari dira lanean. Langileek laizter ekingo diote egin behar berriari, hau da, oinezkoentzako gunea egokitzeari. Momentuz, eskabadora eta makina txikiak etengabe ari dira lanean. Lan hauen ondorio, lehenengo ondorioa nire atzean ikusten dituzuen 4 zuhaitzek sofritu dute. Egunotan moztu eta kitxo, zuhaitz hauek desagertu dira Sebero Altubetik. Olarte kaleko lanak amaitzen dituztenean hasiko dira Sebero Altube eta Portaloian lurra jartzen. Dena dela, oraindik eta abendura bitartean ez dituzte obra hauek bukatuko. Gainera, teknikoek eta udal ordezkariek gauza asko dituzte oraindik erabakitzeke. Malako errebala pareko gunean ez dakite zein motatako eserlekua jarri, eta ez da 8 zuhaitz hauekin zer egingo duten. Badirudi, arbola hauek kendu eta beste batzuk jarriko dituztela. Dena dela, hau guztia abendutik aurrera egingo dute. Bergaran ere hainbat lan egingo dituzte datozen egunotan. Izan ere, udalak aparkalekuak markatuko ditu Espoloi auzoan. Helburua oinezko eta autoendako guneak ondo bereiztea da. Gero eta gehiago dira Espoloian autoa uzten duten herritarrak, eta Bergarako gune hori oinezkoendako da. Baina hainbat lagunek autoa arbolapean uzteko ohitura hartu du. Hori ekiditzeko, erabilerarik gabe utzi den errepide honetan aparkalekuak markatuko dira. Erabaki horrekin ondo bereiztuko diren bi eremu sortu nahi ditu udalak. Arbolapea oinezkoentzat eta errepide zaharra autoa aparkatzeko.
Hasieran ideia zena, egia bihurtzeko lanekin hasi behar, horrek dakarrenarekin. Bergarako 5 kale garrantzitsu eta Antzuolara doan San Antonioko errepidea daude itxita. Honek guztiak, herriko mugimendua eta trafikoa oztopatu du, eta Bedelkarren ustez, kalteak ekarri dizkio Bergarako merkataritza eta osteleritzari. Momentuz ikusten dena da, herri guztia dago lan kaskora. Kasko sarra, berrixa, frontoia, sarrerak, irterak, dana dago kaos. Vitoriano Gaiastegik, Bergarako alkateak, lan hauek herriarentzako beharrezkoak direla azpimarratu du. Dudarik gabe errazoia dake, kalte asko lortzen du horrek. Baina etorkizunerako klaru dago obra horrek derrigorrezkoa diela egitea. Gure aldetikan badakigu silikila planifikatu ezanez, hile hontan ingo ez dakiz zer, beste hiletan ingo ez dakiz zer. Askotan lortzen dira obra guztiak hola finkatzen direlako eta epeak horre direlako. Herri barruko lanez gain, Antzuolatik Bergarara orain arte joaten ziren bezeroek sarrera moztuta dutela gogorazi dute Bedelkarreko arduradunek. San Antonio urtebete baitarama itxita. Ondorioz, kanpotik ez dator bezerorik, eta gainera bertako jendea lanengatik nazkatuta herritik irtetzen da erosketak egitera. Eskoriatza ere, berritze lanak egiteko beharrarekin. Olasar kaleko espaloien egoera ez da oso ona. Hondatuta daude eta errepidean ere hainbat zulo daude. Gainera, gauean argi gutxi dago eta hau guztia gutxi balitz, errekako hesiak ere apurtuta omen daude. Orain 10 urte Eskoriatzako udalak kalea berrizteko proiektu bat egin zuen, baina garai hartan ez zuen aurrera egin. Gaur egun berriz ezin du gehiago itxaron eta lanak berehala hasiko dira. Egin behar dana da espaloi danak barriztu, igual imaginan ikusi den bezala bastante apurtuta daude, eta gero saneamendu aldetik ur kanalizazioek eta gauza guzti horiek konpondu, eta tramo baten nasaitxoen bida karreteraz. Momentu honetan azerak apur bat estu daz, eta hor egin behar da errekan oin dauen barandian buelo bat erreka gainien egin eta nasaitxu apur bat. Eskoriatzako Santana plaza berritzeko obrak, eta ondorioz dena hankaz gora. Hemen ere, herritarrak eta dendariak haserre. Gaz hemen Eskoriatzan, Santanako plazan, eta hemen daukagu arrazua, hemen urbanazio berria dago, dana konpondu, saneamentuak, eta badauzkagu, jazta 6-7 hilabete obrakin, eta oraindik luze uste dugu. Ezebe ezin dugu esan, hemen bai lanain, baina jentiak ikusten da, gaur hemendik joan bihar naiz, bihar beste kaldetik, eta egunero aldatzen dago bidea torteko, eta jentiak askotan kanpora joaten dara osketak egiten, ez dakit nornik etorri, ez dauko kotxea izteko tokirik, eta ez dago oso ondo gauza. Jentia badago beste karnezela, bereaki joaten da, arrazekera, baina, uste dugu etorriko dela poliki berri zona. Uste dugu hori. Pazientzia horixe behar izaten zuten obrak tartean zirenean. Gezurra dirudien arren baina, iristen ziren lanak amaitzeko ordua, eta hori ospatzeko zer hobeto inaugurazioa egitea baino. Elgetara goaz, eta saihesbidetik. Urteetako itxaroaldia pasatuta, azkenean inauguratu zuten eta Elgetako saihesbidea. Elgetan zegoen eguraldi makurrarekin ozta ikusten zen saihesbide berria, edonola ere gaur egin dute inaugurazioa. Aurrezko eta gero Foru Aldundiko diputatu nagusi Jose Juan González de Txabarrik egin du zinta mosketa. Ondoren Espaloia kafe antzokian jarraitu du ekitaldiak. Bertan izan dira besteak beste Batzar Nagusitako lehendakari Leire Ereño eta errepideetako zuzendari Josu Agirrezabalaga. Elgetako alkate Patxi Basauri pozik azaldu da amaitu berri dute saihesbidearekin. Herriarendako onuragarria izango dela adierazi du. Elgeta bera, azkenean gotetan, astean dazten dihua, etxe bizitatik eta baita ere industrialdetik, gutxu gara bera 1005 lagune bezigeramen, baina 800 bat puesto langileentzako daude Elgetan, da lastarri bertxe 1000, ez da. Horan, zerra asko dago, transporte asko dago, bai txikiak eta bai kamio hundiak,
da guretzako oso importantia da gaur egindan inauguratu dan saihesbide hau, ezta. Elgetako Aralarrek ere pozik hartu du gaurko ekitaldia. Postekoa da, hainbeste urte eta gero saihesbidea lehenengo fasia bentsat egin dagotia. Agintari eta politikariak bakarrik ez, Elgetako herritarrak ere oso pozik daude saihesbidearekin. Aspalditik eskatzen zuten horiek herri barrutik zirkulazioa kanporatzeko irtenbide bat, eta azkenean badute. Salvador kaleak sumatuko du batez ere orain aldaketa. Kanpantzarretik bueltan Elgetara sartu aurretik saihesbide hartuko baitute Ibarrerako edo Elorriorako auto eta kamioiek. Bide berria egin aurretik esan bezala Salvador kaletik 100 auto eta kamioi igarotzen ziren. Ondorioz bizilagunek sekulako arazoak izan dituzte. Zaratak, kamioi handiek apurtutako balkoiak, etxe aurreko autopilaketak. Orain hori guztia atzean geldituko da eta pozik daude. Oso ondo. Zetzako zuek, lehengo ikusin biru fandata. Bai. Ze benefizio ekarreko itxu Elgetan dako edo Salvador kalean dako edo zer ikustozue? Hemengo zeak trafikuen dako eta danen dako oso ondo pestagat. Bai. Ba ondo. Ondo pentsatzeako. Ordua zan edo Salvador kalekoa zara zeu, ordua zan, zepastan zan kamioiekin, oin ze benefizio egiko itxezue? Urte mordua misiga zorre, bueno. Berroi urtia. Bai, hori ba. Eta kamioiak eta arazoa izen die? Bai, areke beti zerape ez du da bai jalia eta kosta itzen da zertzia. Oino beto, ia zerratzen da bentaka. Ba, ordua zan, hoxe, emizte urtean onda, oin ba, trafiko gutxio kalian, da emotilamentu gutxi eta gentian dago goto. Behin saihesbide irekita Salvador kalea oinezkoendako bakarrik izatea gura du Elgetako udalak. Obra batzuk gauzatu ziren eta herritarrak pozik. Beste batzuk ordea asmoak asmo. Udalatx mendia barrutik bizitatuko dugu orain. Harri ustiapenak ikustera. Kanteras de Kanpazarrek bere asmoa aurrera eramateko munduko beste hainbat herrialde hartu ditu eredutzat. Besteak beste, Italia, Frantzia, Estatu Batuak, Finlandia eta bar. Herrialde horietan tankera honetako ustiakuntzak aspalditik egiten baitira. Azaldu dutenez, udalaitz barrua lurrazpiko aparkaleku erraldoien itxura hartuko luke, edo Bilboko metroaren itxura, baina askoz ere handiagoa, 20 metroko galeriak egiteko asmoa baitute. Mendia eusteko 20 eta 30 metro bitarteko zutabe erraldoiak utziko dituzte. Alegia, 7 pisuko eraikuntza baten tamainako zutabeak. Guztira, 12 milioi tonelada harri atera nahi dute udalaitz barrutik. Hori guztia dagoeneko neurtuta eta kalkulatuta dutela jakinarazi dute, eta behar bezala egin ez gero, arriskurik ez dagoela azpimarratu dute. Izan ere, Italian adibidez, urteak daramatzate horrelako harrobiak eraikitzen. Gainera, barrutik harria atera ondoren, geratuko litzatekeen espazioa aprobetxagarria dela ziurtatu dute. Bertan, gune industrialak, biltegiak, merkatal-zentroak eta bar egin daitezkela adierazi dute. Aldi berean, lantegiak herritik desagertaraziz eta ingurumenari mesede eginez. Batez ere inpaktu bisualari dagokionez. Lurzoruaren arazoa ere neurri batean konponduko litzatekeela gaineratu dute. Nire atzean ikus dezakezuen bezala horixe izango litzateke udalaitzek hartuko lukeen itxura. Hemendik harria atera nahi dute eta gero espazioak gune industrialetarako aprobetxatu. Arrasateko udalaren eskuetan dago azken erabakia hartzea. Gai honek, zeresan handia ekarriko badu ere, momentuz, Arrasateko udalak begionez ikusi du Kanteras de Kanpazar enpresaren asmoa. Antzuola alderagoa sosteratxoa egitera. 2000garren hamarkada hasieran gaude, eta hasiera haietan zalantza barik errekak zuen Antzuolarren arreta nagusia. Eta Antzuolan gaudela aprobetxatuko dugu herritarrei galdetzeko zer eskatuko lioketen alkateari. Ni uste dut dena ambulatoixo eta dola bastante egoera eskasian.
hartzen zu eta euskala oso eskaxak. Gaina obretan me baditz, horrak oso luze detzela. Aber nizkitzen daben letrero honek, urte bete irundaben letrero honek. Letrero horrein bezo oso gaitxik egongo dira. Bai, hoxe, arrelatzi dugu, arrela bidea denak, ez? Segaitzi dara letrero horreiko? Hor, beste, errekatxun asunto del río, errekien asuntua da zelo dana. Atxetiko, aurretiko, behetik, nondi pasabia da, baina. Obra gazia, obra bukatzia. Obra, haidienak, kaliek eta honek bukatzia, osatik, haida plazu eta plazu egin zemik edut luzio egiten idielako. Dan ondako zorionak eta bakia. Hoixe, zorionak eta bakia. Obrak agurak atzeko. Ia aspertutak obretan da. Goiko obra horrekin, kiston, problema pila, problemak ez, baina, inbiarrak ez, baina, ingo die denboriak azkenean, gauzak badabizitzen, lana badabizitzen, orduan, denboriak, ingo dau. Oñatira goaz, eta berriz ere haserrea eta protestak gaurko alabasan saioan. Joan den astean, Txandak, Txantxiku dendarixen alkartiak, batzar orokorra egin zuen eta orduan erabaki zuen mobilizazioak egiten hastea. Eta orduan erabaki zuten aho batez, gainera, gauetan argirik ez piztea. Era berean, protestaren erakusleioetan kartulina beltzak jarri dituzte. Oñatiko 86 komertziotan hartu dute erabaki hori. Erabaki horrekin Oñatiko udala eta oñatiarrak dagoen arazoa sohartarazi nahi dituzte. Izan ere, arazoa duela urtebete baino lehenagotik dator. Eta, klaro, hor rinda guretzat bentzete peatrona izedatu, baina erabaten oso salvajia. Eta orduan guk beste proposan batzuk ingeben udaletxea, Donostitik ekarrita arkitekto bat eta plano bat zela junleken hemen peatrona izizinoa eta zirkulazioa ez. Eta hori fanzan presento geben oendala urtebete eta ondiok ez du erantzunik jaso. Oñatiko aldezarra goizetan 4 orduz izaten da zabalik, goizeko 8:00 12 arte. Eta arratsalde osoa itxita. Horrela merkatariek diote lan egiteko trabak jartzen dituztela. Guk eskatzen dugu aukerak lana egiteko ondo, ez? Gure lanak arrastatu, ez? Baina hemen gurekin akorda egiten dira bakarrik inpustioak kobraitzeko. Beste danetan ez tozko bapekaso egiten, eta nik uste dut gura kolektibo bat, gura daula ez bakarrik guretzako, baizik herri danari, zerbizio on baten mutia eta jendea pozik egoteko. Oñatiko udaleko ordezkariek bestetik esan digute gaia aztertu eta berba egiteko prest daudela. Bien bitartean eta udalaren erantzuna jaso arte, mobilizazioekin jarraituko dute Oñatiko merkatariek. Noski baietz, eta ikusten bu ez du lortzen erantzunik, beste neurri batzuk hartuko, ez? Gehixen da jentia, hemengo biztanlea konturatu isen, zozer gabitzela egiten, eurontzako adibidez, dendarixen artien eta gero gure klientientzako, herri dana gehixen, ez? Eta, gehixen da zahata asko eta arabarik, konturaketan dian mobitzen gabizela, ez? Ez bakarrik herri mailan, usteot Gipuzkoa mailan bebai, ez? Peatonalizazioaz gain beste gai batzuk ere aztertu nahi ditu Txandak udalarekin. Batetik kaleak gutxi argiztatuta daudela eta bestetik gauetan ez dagoela segurtasunik. Azken aldian lapurreta asko gertatu dira eta. Egia da, obrek eragozpenak ekarri zituztela eta segurtasun falta eta lapurreta jasan behar izan zituztela batek baino gehiagok. Oztopoak oztopo, zenbait saltoki, 100 urte betetzera iritsi ziren. Belaunaldiz belaunaldi lanean jarraitu zutelako eta bezeroaren konfiantza irabazi zutelako. Horren adibidea, Arrasateko Zeziaga denda izan zen. 2007an 100 urte bete zituen. 1907 urteko abenduaren 22an zabaldu zituen ateak lehenengo Arrasateko Zeziaga dendak. Gaur egun aurkitzen den lokal berean zabaldu zuen negozioa etxeko Aitonak, Malako Errebalean. Ordutik, familia bereko 3 belaunaldi egon dira mostrador honen atzean. Aitonak berak ere ez zuen pentsatu negozioak hainbeste iraungo zuenik. Guretiak esaten zauen aitzajuna zala un visionario. Epintzen zauen negozioek eta gero dana txarto joaten jakon. Epintzen zauen zinie, diru zauen zinie ikusteko eta itxin zauen.
Gero saldixek euki zauen, zan diligentzia bezala, kotxe kaballoz, torri zan enfermedade bat eta saldi guztiek hildin ziren. Gero euki zauen, hemen pare-parien gasolinera. Gerra denporian, porrojo kendu inutzien. Eta lehen hau, neskan, segatik kaballo saldixa zauken mutilen dako. Eta neskan dako zehozer pentsetan, enpini zauen merceria bat. Eta hori bai, hori segidu dago ondo, baina da bakarra segidu dauena. Rosarito eta Lolik hartatzen dituzte gaur egun bezeroak Zeziaga mertzerian. Rosarito 16 urterekin hasi zen, eta dagoeneko 51 daramatza bertan lanean. Lolik 41 urte. Barrengo arropa, pijama, galtzerdi, ari eta botoi artean eman dituzte urte hauek guztiak. Iritsi zaie ordea erretiro hartzeko garaia, eta ez dute txanda hartuko lukeen inorretxean. Antzuolan ere, errelebo falta. 20 urtean saldu ditu egunkariak Ana Agustina Herrerok Buztinzuri kaleko txoko txiki honetan. Bere aita Ginarrebak egindako lanari jarraiki. Beste horren beste urtean saldu zituen hark eguneko berriak udaletxe azpian. Postari eta kale garbitzaile lanak egiteaz bat. Anak etxez etxeko zerbitzu eskaini die egunkari egunero hartzen duten hainbat bezerori. Goizeko 6etan egiten du banaketa, eta 9etan Buztinzuriko txokoa irekitzen du 12ak bitarte. Egunkariak saltzen ditu, ez besterik. Orain dela urte batzuk aldizkariak saltzeari eta loto egiteko aukera eskaintzeari ekin zion. Baina ordurako bazen herrian zerbitzu horiek ematen zituenik, eta herri txikia izanik ez zegoen bietarako adina. Horregaitik, Anak bere txokoan egunkariak baino ez ditu saldu. Hainbeste urte eta gero aspertu eginda ordea, eta negozioa uztea erabaki du. Uztailaren 31an salduko omen ditu egunkariak azkenekoz. Egun hori iritsi aurretik lan hori egiteko pres legokeen norbaiten bila dabil, baina oraingoz ez du aurkitu, eta beraz, Antzuolarrak egunkaririk gabe geratzeko arriskuan daude. Dendaria herritarrengana gerturatzeko eta herritarra dendariarengana, Goienak sortutako gida komertziala urtetan tresna baliagarria izan da. Tokiko merkataritzari ikusgarritasuna emateko eta harremanak sendotzeko. 2000 urtean, Mirian eta Idoia izan genituen gidalari. Horrela egiten dute lan Mirian Garziak eta Idoia Pozok. 2001 urteko gida prestatzen ari diren gidalariak dira. Urtarrilaren erdialderako izango da kalean datorren urteko gida. Zire baten fanbigare, dendaz denda, edo lantegizetan, edo biedien komertzio osotatik pasetan gara, eta, aurkezten dugu gida zeden, eta datua konprobatzen ditugu ondo dazen, eta gero, berre jendea animatzen den publizitatea hitzen, edo zerbait aldatzen, edo. Eta bai, merkatariak animatzen ziren iragarkiak egitera, gidan ez ezik, baita telebistan ere. Tartetxo bat iragarkiei eta berehala gatoz. Eta orain zer? Eskutu. Goizez gozaridik goxoenak. 10etako ere Gambrinus-en. Eta gauez ordu txikiak arte zabalik ditugu ateak. Cruzcampo, zu zeu freskatzeko.
Zerbitzuan kalitate eta traturik onena. Bueltatu gara bai, baina bagoaz, 20. mende hasierako istorio gehiagoren bila. Ez gara ordea esku utzik joango. Zer moduz musika pixka bat? Berri txarrak Arrasateko Gaztetxean, datorren astera arte.